orokorra edo hirigintzako plan orokorra hurrengo urteko udaberria baino lehenago prozesu hori hasiko dela eta hori guztiz zabaliko dela Herritzara hiri, baikotzak bere lekutik, baikotzak bere bizipenetatik aportatu deixen, zer esan deixen, nire ustez hau mantendu beharko litzake, nire ustez aldatu beharko litzake eta ez eukiteko bilurrik, ze oso planuak eta oso arrotzek isakun gauza badia, arkitektura pentsa isaku bulegotan ikendan gauza badala, baina gure egunerokotasunean guztiz eragiten dauen erabakiak dira. Etxeak laupistokok izan, otorriak izan. Hortuak egon, ez egon. Segurantu izango dela lehen goldixa halako prozesu parte hartzailea sortzen dela herri mailan. Eta orduan oso interesantia ikusten dut jentiak bere ekarpenak ikia, azkenean gure egunerokotasunean eragingo dozkun elementu bat, ez? Dela azkenean plangintza orokorra. Emuten da gauza dela oso abstraktua hasieretan, baina eske gero realitatean da gauza tola oso tangiblia, azkenean etxebizitzak nun dauzen, zela bizitzen garen, zela relazioa egiten garen. Hirigintza munduan emakumeak beti egon gara kanpuan. Ez gara jabetu horretaz. Ibili gara kalian gehien erabiltzen dugun emakumeak izan gara eta gara, umezain errekauak itxen eguneroko bizimodua, eta instituzioepe ez dago sekulan aintzat hartu espazio urbanoa, kaliak, plaza egokitu egin behar zirela gure realitatera. Dano daku herri baten barruan gure herritxo txikina. Eta orduan, hori ondo zainketako inbida maite inbiozu, eta maite egiteko inbiozu ezautu. Eta hirigintzan asko funtzionau da konstruktura handi honek egiten dago, berdin dago edo Donostin dauzen, Oñatin dauzen edo Txinan dauzen. Bordeko ote dau, ez? Bere kutsu, nahiz eta aldameneko herri guztiak pentsau diferentia garela eta oso berezitza garela, ea mantentzen dauen berezitasun hori. Oñati ezauketan ez dagoen lagun bat, hori marrazki baten bidez, nola irudikatu Oñati nolakoa dan gaur egun. Beraz, da ingurune menditsu bat. Ingurune batzuk gizakiak milaka urtetan moldatu dau naturgune zoragarri batzuk bihurtuz. Bertan daku Aizkorriko Parke Naturala adibidez, bertan dauz mendigailurrak, mendiko larreak, ondo konserbatutako basoak. Beraz, naturgune eder badaukagu eta berari egokitutako habitat eta ekosistema daku. Ni gusta izate adibidez animalixan atzetik eta ibiltzea eta argazkiak atara edo ikustea besteri barik katalejoekin eta oso gune aberatza dauz erditik kanpora. Gusta izakunari mendira fatea, ero naturakin kontaktan egotea, ez dakitzula nunden ora fan, eta gero galo falta montatzen ez jakitea, ze zuaiz mota dian, ekosistemari buruz ez dakigula ez ega. Mintzen badauzela mendi batzuk edo aukera batzuk bebai asko esposunak ez auketan markauta dauzenak ez dakotzun aukerari galtzeko. Gero ja gura bozu apur bat esplorau eta adiez aurreko menditan galdu iten naiz. Ez orduan beti tiraketan dut edo Arantzezu aldera, Araotz aldera ez auketan dutelako. Ondo konserbatutako naturgunetik beruntza ginezkero badaukagu beste gune bat, erabat eraldatuta, bortizki ondatuta daukaguna, batez be pinu landaketekin eta egurgintzaren kudeaketarekin erlazionatuta da, ez? Oñatiko azaleraren portzentaia handi bat, konifera landaketa dira, pinu landaketak, eta horrek dakarrena da paisaiaren eraldaketa handi bat, baina batez be egur hori ateratzeko sortu diran milaka kilometro pista, botatzen dira zuhaitzak matarrazara deitzen dana, azalera handiak gelditzen dira inongo babes barik, euriarekin erosio arazoak sortzen dira. Pinudisek gutxi gora bera beharrezkoa dira, osea, papela behar dugu, energia behar dugu. Hau izan alda beste gai bat. Hau beste herritan urtetan da hau gaiz, ez? Motorrak, kuatz eta holako gauzak, baina hori igual beste momentu baterako itzi aldugu. Nik ikusten dut hau, eta zaten dut jobar. Nos han robado el otoño, ez? Entre otras cosas. Ekartzen dugu sagarrak Australiatik, Nueva Zelandatik. Orduan, zer india, sagazti asko moztu india, bota india, sartu india eta ez dira berriro landatu. Pentsatu behar dugu, zerri paisaia asko aldatu dela, on berde ikusten duguna zelaiak lehentzian soluak. Eta 10 urte inguru dakon jentiak beak bizi izan dau. Oin pinudi dauzen lekuak, baso zianak,
eurak zelai in, eta eurak berriz pinua sartu. Me gustó mucho cuando decían es necesario gestionar tanto la economía como el bosque, como el sistema productivo de una manera no tan cortoplacista, sino más pensada hacia las futuras generaciones, hacia la supervivencia y también al rescate de las tradiciones culturales, como en el caso de los caseríos. Oñatik ondiokan 100 baserri ditu, baina horretatik bakarrik bizi dianak portzentaia txiki bada. Beraz ikusten duguna da pisua galtzen dauela, horretako asko ustu india edo bihurtu dira bakarrik bizileku, ezta. Azkenen baserrixa izan da 250 urtez etxebizitza tipologia oso konkretu bat. Ekonomia eta bizitzan arteko uztarketa, ez? Baserrien benetako drama da ezin dela isa inor hortik bizi. Oñatik dako 200 baserri eta 200etik 5 bizi dira baserritik. Mendik ondo ikusten da hor, dago lehengo gurdibide zarra. Eta gero hemen dauden lur korte hauek? Traktorearekin belarra jisteko eta hola. Hori da oso bizio kortoplazista, guain behar deta, hau egiten dut, eta jazta. Baserritarra baserrixan bizi da, baina ez dut kudeatzen, eta igual ingurune urbanuan jaixo danak gura daul lurra lantzeia. Lurra lortzea beti da, arazo oso handi bat. Eta ez da lurrak esplota egin dialako. Azken urtetan hasi garela ikusten kanbio batzuk sozietatean, kilometro zeroko produktuak, produktu ekologikoak, globalizazioan kontra sortuan reakzio hortatik apur bat tiraka lortu aldala baserri xeizela baiteko biziberrikuntza bat berriz emutia. Ixa beharrezkoa da, bi etxe bizitzaitia, baserri hori berritu alizateko. Nik egitza esan da, baserri baten ondare moguan, ja bere erabilera galtzen dauenean, niretzat ixa osua galtzen dau. Baina, behintzat, baserria bea mantenketan bada, zetik hortan bea, baserri asko desagertu dira, eraiki moguan baita. Lan prekaixotan eta etorkinak izan esanik ez, batek esanen behin, Oñatiko baserri hogitzen 20 pertsona bizilek eta ez aplastauta. Oingo sozietatea dako logika bat, ez basauz erregunean kotxea biozula da zutako. Eta inkluso badin basauz lanea fateko kotxean, edo zeinetan kotxean, ikoseke landa ere mudana kotxez beteta. 2010ko lei del suelo ezartzen duna da, baserriak berritu daitezkela gailurra baldin badaukate. Behin teilatuaren gailurra galtzen badu baserriak, ja baserri hori ezin da berriro eraiki. Oñatin egon zan Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako baserriek altuena. San Juan Artixa, Arantzazu baino altua hau, 800 piku metroa. Eta han gelditzen da, aztarna txiki bat, Oñatiko baserri altuena izandakoa. Historikoki oso importantea, ez Oñatirako, Euskal Herrirako. Eta galden dugu, zeatik utzin zelako botatzen, hori debekatu da ondia zen. Ezin ulertu eraikinak bere espazio publikoarik. Azkenean lehen jendea herrixan bizi izan eta herriko jendeak beuken bere baratza, igualetzean familia autosuficiente bat, baina hortik bauken nundi jan, gero igual tailerra kaleak eukain, baina eskatzaraka baratze eukain. Ezin ja herrixa ulertu bere baratz barik edo bere loratik barik. Kale barrikik atzeko etxedanak hortuak dakoi. Onja ez, patorrekalekin. Patorkale atzian hortuak da. Kikun eta behatzian, horbe, estruktura hori izan, eta gero gueon gaien unean be hori lehen itxik eguen, erdialdeko dana hor eguen franja bat, etxerikin barik eta zian hortuak edo jardinak, gomendioraino. Baratza horrek egon dia ondala 10 urte arte. Ardurak estatua, bai. Hortxe, dau beste hortua bat, baina bajo, baina. Kalezarrean bizidianak ikusten daue bentanatik, hortua dakoi. Inkluso batzuk balkoetatik urtzeten dira hortura edo jardinera, ez? Nea maman etxeatzean badau, hortuak Kalezarrean. Eta erabiltzen da, aktiboa da. San Martinekoak intzianean herriar geixenon eskura jarri zian hortuak hartzeko aukeria. Eta hor badaz batzuk libre. Kapritxo zeikin du txerena. Hori da. Zendoko ze? Uribarren. Zoia landa ere moan, ez? Eta San Martinen bizi gara eta San Martinen ondu ondako gula. Hau da zauen esatia, benga esan oier. Eta zula onkete esatzu? Bakar piparra baten. Ahí ba. Hirian barruen,
Eukitzen badu olako leku batzuk, ez da bakarrik jateko historiak, ez? Dekogu txoripilo bat, erlepilo bat, fauna pilo bat, eta ez da bakarrik bizitza gaitik, bebai da hezkuntza, ez? Osea, ikasi aldugu gauza mordo hortu baten bertan. Etxeak ere ekiten dianean, ez da errespetatzen gune bat, etxe horrek hortu bat gertu duki deixen, ez? Horre dakarren ondo izua da, gertu espaldin badau, denpora gehiago da, irisgarritasuna be traba da, osea, hone egoteko. Eukiko ganen etxetik gertu olako zailtxo bat, ba guztua fango nintzen, baina zela dakoten kotxi hartu beharra erabakinen bertan bereztia proiektu etxe hori. Espero dut hori mantentzea, eta ondo dau, aukera hori horroti eta norbaitek landatzea edo gogurako ben, hori, San Martinen indian ideia oso polita da. Etxe gehiago sortu bi, igual ja eskoz puntu horretan, igual puntu da esposio publikoa balorian jartzea. Me pareció muy interesante lo de las benedictinas, que tienen un txoko precioso. Monjas ziran baserritakoak eta bazekiten hortuan lana egiten, egotezan, baina zoragarri hortua. Oilati bat, euen, hor aldamenian, eta han egotezian oiluak, txerria, eta garai baten behi bat ere bai. 78an jaso genuen komunikazio bat udaletxetik, esanez, bide bat, errepide bat egin behar zutela, eta justo pasatuko zala gure hortutik, expropiazion. Eta gelditu zitzaigun zati bat beste aldian. Eta azken finean, guretako ezerre, zatik oso zaila zen ara pasatzea. Y me pareció muy interesante el parque natural que tiene Garay. Hay ovejas, a veces va a haber caballos, vacas hay también, y hay un corzo. Orduan, ez dago inorlako proiektorik, ez dago ezer, dagoena da arau ordezko batzuk eraikigarritasun baten mutezia baina lur honeiri, urbanizable moduan edo dauzenak zati baten. Oin gauzen erdi hau, tokieder barne, hola esparzimentu gune berde moduan erola. Eta gero beste alderdisa, txaletak, ingenieruan txaletak eta dauzen gune hori, gutxo gara bera, eta ardixak dauzen zelai hori eta hori baina gogoratxo bai. Hor aurre ikusten dira etxiak, esan dagoa, marrazki bada, ez da proiekturik, ez da boceto bat. Eso es mucha calidad de vida para las personas, estar debajo de árboles. Entonces, bueno, reivindicamos que el parque de Garay se pueda abrir y podamos disfrutar, que es bien bonito. Tunela, ez dut erabiltzen ez nezlako inguruti bizi eta etxatelako tokainen pasaitia. Eta bestela be, egia saiestu izan duten lekua da, Mama inguru bizi da, eta inoiz alentzatoko xatenian fatia, gura izan dut beti fatia, leku iluna soliteixo ez dakit, etxetrekula guztau leku hori. Hasi gaiteko, Salduentzetik Errekaldea famisanean parke batetik fatea ez da berdina kotxe ondotik fatia baino, edo birika bada, ikusi zelako importantziakoen parkiak ez, edo zein irikan, San Martin ermitia eta iturria, jolaste eta festetara, vuelta bademun. Sí, con el scooter disfruto por toda la vuelta por San Martín y todo eso que está adaptado. Vengo también por Olabarrieta. Batzuta joaten da Casablanca, vuelta mutea, aspertuta dagoenean. Batzua etxa parkea eta... Gero, parki dagokizunez, alde batetik pentsa izat asfalto larrei, baina nire ustez udaletxeatik aurrera doia zen proiektuak bastante norabide honian doiaz. Gabitz urteten apurtxo bat plastikoa eta partxizeko koloretako parketatik. Oso gehiago enbuten duen eta sartzen duen gehiago areia, belarra, egurra.
Ni alaba badakola urtekua eta oinatin inoiz utxakon okurriko zerbait gineben, ginen lehenengo aldiz Kataluniako plaza batea areia ikusi eben eta zapatak kendu zen. Eta beha desinibiu zen, kendu eben zapatak eta sartu zen jolastera, eta behari areizko plaza horrek bai emunotzen zentzazioa jolasteko gune bazala. Nire gehiago guztietena Antixena parkia. Jolasteko lekua dagoelako, parkur daiteko. Zera gara, igo, bajao, bezerra biderek ez dau, era berian errepide hau aldeanetatik. Eske oso bitxia da, plaza bat izatez egoteko lekua eta hau peso lekua da. Gube egoten ginen asko. Txikitan? Orduan hori uraz beteta egoten zen. Skateparke barrizia korreo zen, eposino skateparkaz. Zoritxarrez gaur egungo parketan da zola bankuak, bankotatik begira zure umia egiten dagoen eta deskuida bezkeo itxitia, ez? Eta hori, kaleak irabazi ditu, nire ustez, umia handako kalea proposa baldin badauz, dan ondako kalea proposa dauz. Nola esan, batzuk akordauko zarai, beste batzuk igualez, nola esan lehen hau ez da. Hau dana arrez isasitxi jeuen, hemen ikusten da moduan, hau da atzeko kalia, eta hau da Ramon Erizar kalia, eta itxi jeuen. Hemen banaztagile bat eguen, hau zen banaztagilearen tailerra esango, ezta? Hemen argazkian ikusten da nola sumitzak eta dakon, eta nola esan. Apur bat bai planteau geben, plazia eraikia, fatxada hartaino eta fatxada hartaino, ezta? Zuaitza sartu zian, desberdinak, apur bat, udazkenian kolore desberdinak eukiketako, udan bebai. Urtaroakin batera, plazia be diferentia izan daixen, edo aldan, apur bat hori, ez? Umiak eta kotxiak kendu zianetik, gehiago, nik uste erabiltzen dela, lehen igual bebai, auzotan da gehiago batzen ginen moduan, oin umiak asko batzen diala plazan. Gaztelekua gertu daude baita hemen kulturretxea gertu da, kirolde gisa orduan, ez da plaza bakarrik da, oinati bere, nik uste dut, bere egituria, bere konfigurazioa plaza eta plaza onduan dakon hainbat eta hainbat infrastruktura gaur egun oso erabiliak dianak orduan. Nik oin askoz gehiago erabiltzen du plazia, oinala sortze dute daino, asko ez Umiak guraso duzen lekuan da, gurasoak eta berri dagoen lekuan. Horregatik fatal izaten da afluentzia masiboak leku konkreto batzutan, eta bestatutan galdu dina. Nik uste dut hemen negua nahiko luzia dela, gero eta gutxio, baina asko ostu dela plaza. Aterpia be, ez dakidan iluminazio kontua, ez dauz neguan ikusten duzut ez da inor aterpetan. Haize korrientia dauz, jente danak esaten dago, exito bat izan da, eta gisa da, zetik hori gisa da, plaza asko gisa erabiltzen da, baina hori soluzionoko zen, niretzat, lau prohibido jarritzak kotxiantzat, berdin. Uste eta apur bat errekara begiraketako intentzio apur batekin, baina geratu dela utzian, ez? Baita berriz be pavimentu danago hor gogorra, komentaiten gebena, ez da ezer berderik, ero ez da zuaitzik, ez da olako elementurik. Kolatxo batzian ikusi geben plazatxoa, rekanduan zeuden plazatxoa, kriston potentziala zeukan. Hori izan puntu oso on bat, horriteko jardin horizontal bat errekaraino iristeko, ure ikuketako, ure imposible ikuketia oinatin. Errekalde dana konpondu edo behin, eta hortako aprobetxo. Lehen kotxiak, noizian behin ez gauen aparkamentu horik eta igual jentiak ekartena minaetzan zaitzeuen kotxetarako preparauta. Umiak eta hemen jolaztean, bai. Bizikletakin eta algina majau naino. Gauza asko reversibliak izan lehizkela baldin eta gure kriterio aldakaretan bada. Eta aurreko irtera baten gu errekan sartu ginen errekalde eskola onduan eta urten ginen klaustuan eta pelota leku batzek aldean. Orduan errekalde errekia, Arranoaitz errekia, tapagoen 60ko hamarkadan. Puntu honi esaten ozain, bertako neska mutikoak mediko puntua, mediko presia. Eta pasau ginen hemen azpiti. Errekalde errekia, Arranoaitz errekia hemen azpiti dira orduan. Eta pausan moduan, nik komenzuetena otorreko dela belaunaldiren bat, eta hau biztaratu dira dagoela. Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkidanean. Maite
ditut maite gure bazterrak lanbroak izkutatzen dizkidanean. Zer izkutatzen duen ez didanean ikusten uzten. Orduan hasten bainaiz, izkutukoa nire baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Gaur egun igual Ibai horreik berriz azalerazteko joera da, adibidez Gasteizen gertatu da eta Antzuolan baita. Eta garai berritan gauzelako eta naturerekin beste harmonia bat izateko gogoa dakolako, ez gara bizi hiri handi baten, natura zinguratuta gaude. Oso importantia da, ez hor errekaba balin badau, hasi pentsaiten hor hortu batzu balin badu zen, ez, hemen pareta batzoz, bentsat garbi euki zer dauen hor, eta hor bizidian bai, zatik hor bizidian adia ondare bat bai. Olabarteko uhartetik udan hasi da paseginan erreka zati hori, hori da zona bat oso potentzial handia dakona. Eta hor, plan orokorrak hor kontutan hartzen badu leku hori, herri xendako irabazi bat izango zen. Aztertu behar da zein den populazioa, zein izan den azkunda azkenengo urteetan eta zein izango den azkunda datorren urteetan. Horrekin lotuta agian bai, zenbat etxe utz dauzen, eta agian eraberritzea beste aukera bada. Espazio berdeak okupaitzea etxe bizitzak egiteko be, San Martin aldia, Uharkalde aldia, ez da kosta egiten da, hola simileikia batean, ez? Tona berde horiek izan dianean beti goine holako, biharra baldin bat zegoen, ongi etorriak. Oinatik dakon gauza bat da oso zabala dela eta etxeak geixo egin behar badia leku asko dako. Olabarta zen zona oso rurala, zeukan enkanto hori. Ginen dian zona urbana, oso berezia esan leku bat, ja generiko bihurtu, ez? Fate zara eta betiko aurjolasak. Es que Casablanca B, había un chalet. Entonces se les ocurrió tirar para hacer casas y ahí está hecho un escombro. Y luego quieren hacer casas en Garay. No, está aquello. Nik ondala gutxi independizia honez eta izan betxe bizitzak nahiko handixea dialako. Eta beraz, alkilerra garesti. Egisa, oinu galetxe egimutan diru laguntzak indagoela, jente geixo independizia egin dela, baina horrek hori besta eskusa edo, ez? Samurroa izan biako litzake alkiletia eta etxe bat erostia. Nik uste alkileran asuntua da kulturala dela eta hemen ez dago mentalidade hori. Batez be oso gaztiak dezela edo laguntza batekin etxetik alde egiten dagoia, edo 3-4 bat lagun faten diala etxe handi batera, ez? Eta bakarrik fateko paus hori zaila dela emutia. Bizitzeko mota bat diala kooperatibak eta nahiz eta Europako eta Ameriketako leku batzutan igual nahiko ohikoa dan, hemen ondiok ez. Gizarteko sektore desberdin askori bideratu dagoen leikela, ez? Gaztiak zure zerbait izateko modu bat izan leike, baina ere berien baita jende helduak ero, komunitatean bizitzeko, diru asko ez gastatzeko. Ofizialeko etxeak normalian, eta zenengoak hori arboleakoak epatuko nituzke, aztiala pepuliak. Eta gainera askotan iten diala, pina baztertu edo oso agerixan gehagetan diala, ofizialeko etxea diala, ez? Eta horrebe... Nik uste dut hemen eraiki zanian ondo eraiki zala eta berriztaiteko aukerea oinatiko isea etxe danako. Eta botaten dianean, botaten dala geixau, gura dalako aprobetxamentu geixau egun horri, bi etxe hauzelekuan 3 baina ez benetan etxe hori botateko biharrian dauelako. Estoy en la asociación Trauti, que somos personas con discapacidad y tenemos buena relación con el ayuntamiento y sí, van haciendo poco a poco las fases, pero todo aquello que se va haciendo nos lo dicen y lo miramos y así y se van adaptando. Porque es un bien para todo el pueblo, tanto para personas con discapacidad, para personas mayores,
Muchas madres que van con los coches también me han dicho, Isa, para vosotros también, pero para nosotros vaya bien, para los cochecitos, el carro de la compra, y sí, para muchas cosas, porque, ¿sabes? Muchas veces igual te dicen, ya hay rebaje, pero claro, rebaje con una malla así no es lo mismo que los rebajes cero, y nosotros decimos que haya rebajes cero. Hiriak eta herriak hazialaz bat, jendeak behar dauen zerbitzuak ere hazi behar dira. Ekipamendu publiko zein pribatuak, kirole azpiegiturak, kulturetxeak, zinemak, dendak, komertzioa. Ez dut ikusten kirol instalazioatik gabeziarik. Nik uste dut dagoena handixa dela, inguruak tremenda dakula olako kirola egiteko, eta ez dagoela aparteko leku biharrik hori egiteko. Auzo berri guztietan, azpi bajo komertzialik ez dagoela. Eta, horrek dakar, gero auzo horietako bizitza oso mugatu egotea. Autobus zerbitzuak hobetu eta telekomunikazioak hobetu. Osea, biziaren garaian alturan egotea. Trena ni faltan botaten dut edo garraio eroso. Gaur egun dakuna, San Prudentzioan beste denbora eta beste aldaketa inbiarra, hori ez da. Orokorren komentein dutenean hau jentazko esaten duz. Bueno, erosi kotxe bat, San Prudentzion usteko eta San Prudentzio oinatik kotxe egiteko, baina kontzeptu hain absurdoa pentsaren txat. Erabiltzaileak gehienak dira emakumezkoak. Esango neuke, ikasleak eta bai, baina baita etorri berriak edo kanpotik etorriako jentia. Uste dut, oinatik eta San Prudentzio ondo erlazionatuta egonezkero, asko konponduko zela erazua. 10-15 minutur izan behar duzu, lanzaera estiloko bat. Ez dakozu makrobus bat izan biharrik, igual mikrobus batekin nahiko dakozu. Zubillagan nola aldatu dan, ibai lauta da, lehen zan hortugintza eta baratzak, eta nola aldatu da, uso industrial. En la segunda parte, digamos, del tema industrial, creció mucho en lo que tiene que ver la línea del ferrocarril que era de Oñate, que iba hasta San Prudencio, se dividía hacia la zona del Gueta, la zona de todo el valle del Alto Deba, al nacimiento del Deba, y lo que bajaba luego hacia Deba, ¿no? Emakumea fabrikan lana egiten baldin baden be, gero etxea bueltatukoan lana egiten dela, eta ez nabil gaur egungo realidadiari buruz, antzekoa dela, Orduan emakumea lanean hasi zian fabriketan, baina eskondutakoan berriz etxea bueltak zian. Gero garai batetik aurrera jarraitu behin lanian fabriketan eta hori. Frankismo garaixan lege bat, eguen eskondu aurreko hilabete batzuk lehen hau, ja esto voluntaria eta ja etxera bueltau biziala, baserritxakoak herri guneko fabriketan. Hubiese sido ideal que hubiese existido el carril bici que hoy existe. ¿Para qué tener terreno urbanizable para creación de nuevas empresas y por qué se tiene que crear para aparcamientos de empleados y empleadas que van a trabajar? Si desde un acuerdo entre las empresas, y a mí me gustaría desde el Ayuntamiento de Oñati, que me parece positivo el trabajo que está realizando a nivel general, para ver un poco cómo podemos canalizar el transporte público para poder eliminar ese transporte individualizado que genera tantos problemas a la salud. Ez que ez dako kotxe beharripe, bizikletakin edo. Eta oinez bere, baina? Oinez. Parkina zegoena plaza kendu dute eta jolasteko egin duke eta niri txarto iruditzen zait kotxea aparkatzea Iturritxon. Jolasten baduzu eta etortzen kotxea. Parkin gehiago doa. Bi daude, baina ez badute sartzen kotxea. Otako lekuetan eta kristona abantaia ikusten dutela. Ez dakit, kalea biotela tortiarreko batikera, kafea biotela hartzaia ez dakit nun, beti agotela izteko lekua eta nik hori adibidez oso ondo bizi dut. Gutxi goiaz bizitzen zubia, baina lehenengo urtetik bidegorria ondio erdin jauela edo inbarik egoela eta hortik aurrera bidegorria jauela, kriston aldaketea egon zen. Kriston bizitzasun nagoen bidegorria izanetik. Bizikleta pila batu dan eta frontoian beti dago bizitzasuna.
El territorio tiene que entenderse más que todo desde el punto de vista de las relaciones sociales y no solo de los lugares físicos como tal, sino de las relaciones que se desenvuelven dentro de esos lugares. Pentsa gixat, konbertsu txiki horren bizitzari ez dugula erreparatzen, eta batez be bizitza horren protagonistei diala gehien bat emakumeak, ez? Baita eurandako izan da bizimodu bat, osea, jenti ezauketako modu bat, lagunakin juntaiteko, lagunakin egoteko leku bat, babesleku bat, baina aldi berdinean lanleku bat, bere familiaz zaintzeko leku bat. Orduan izan dira oso gune inklusiboak. Eta gero, esleken ahaztu da, komertzio horrek espazio publikoari edo kalieri, plazei omutxoen bizitxasuna. Askotan ikuste zeben, baserri batzutan eusen umepila. Eta ikuste zeben oso larri egitzela. Eta amatxok, etxe askotan bizizian 3 generazio. Ama, semia, maiorazgoa eta Andria. Eta ama hori, Andriakin konpondu ala ez konpondu. Eta leku askotan oso gaizki pasabe behin emakume asko, oso gaizki. Eta torte zian dendara, eta desago gau zian. Ezaten notzan nik amatxori. Ama, ordu bat indizu berbetan. Zer zandotzua? Ez dakit, baina berroiteko biharra eukan da entzun inbia. Ni lagunakin aste burutan geraketan nahi zenean, taberna da geraketako dakun leku bakarra, lagunakin arratzalde bat pasaiteko eta gabezia hori dagoela. Hartu genuen itxuria unibertsitate aurrian, parke horretan egoteko. Eta gero egon zen momentu bat zapatu bat fan ginela eta jentia piknik bat iten eguela, eta esan genuen, bueno, igual, bultzaketan du jentia animaitera kalian, ez tabernetan bakarrik egotera, ¿Cuánta gente iba al grupo Ulma a trabajar que era minusválida? Ninguno. Estaría bien que tomarían conciencia de que hay personas que están más imposibilitadas, pero que son totalmente incapaces para hacer un trabajo. Emakumeen artean nola inbeste frente daukagun, borroka egiteko, igual urbanismoaren esparru hau, oin arte pizkatxo bat, ez dakit kanpo, baina pikin bat alboratuta eduki dugu, ez? Eta egisa da, importantia dela, gure ikuspegitik urbanismo bat askoz humano hau haitia. Hay una diversidad enorme de migrantes, un flujo de migrantes enorme. Podría tener Oñati es que podría ser un experimento muy bonito de una interculturalidad muy rica, donde convivan y coexistan bien interrelacionadas así, o sea, al nivel de la cohesión que hay dentro de la sociedad vasca, pero con más culturas, por decirlo de alguna manera. Nada, agradeceros muchísimo vuestra colaboración, el trabajo que habéis hecho también en Oñate, tocando muchos temas, tanto urbanos como el tema de las tiendas del otro día y tal, y en la medida que entre todos y todas podamos mejorar, yo creo que para todos va a ser mejor. Herrixa aldatzen doiala, eta ez bazagilitzetan pikin bat horri buruz berbetan, edo hori plantea egiten eta gauzak egiten dira eta... Beraz, esan dakua, gonbidatzen dut jente dana, gure daunak, bere iritizia muteko. Ez gara danok adoz egongo, baina hor dago baita grazia eta animatzen dut. Oñati oso polita dela eta etortzeko jende nahi duena. Txikutarraga! Goizean kantatzen du, txoriak bitxua, erantzuten indora, dirira rotuak, erantzuten indora, dirira rotuak, zikigizo mozua, garatzaltzokua,
beti